Euskal Trenbide Sarea Eusko Jaurlaritzaren erakunde publikoa da eta bere helburua Euskal Autonomia Erkidegoaren esku dauden trenbide azpiegiturak diseinatzea, eraikitzea, kontserbatzea, kudeatzea eta administratzea da. Hori guztia kalitate, segurtasun, eraginkortasun ekonomiko eta jasangarritasun irizpideen arabera. Dagoeneko 20 urte daramatza Euskal Trenbide Sareak sortzen eta eraikitzen. Gure azpiegiturak modernizatzen. Gure hiriak eraldatzen. Mugikortasun irisgarri modu berria eskatzen ari diren pertsonengan pentsatuz. Zu bezala, hemen bizi eta lan egiten duten eta euskal gizartearen garapenarekin eta ongizatearekin konprometituta dauden pertsonek pentsatua. Historia honen parte izan diren eta izango diren pertsonei eskerrik asko. Euskal Trenbide Sarea, 20 urte Euskadi saretzen.